Arratsalde on guztioi. Euskal City saioaren beste programa bat hasiko dugu. Gaurko saiorako ere ezagutzen ez diren bi euskaldun gonbidatu ditugu. Euskararen esperientzia eta haien herrien bezitasunak, bitxikeriak, ezberdintasunak gurekin konpartituko dituzte. Gaurko bi gonbidatuak ezagutu nahi dituzue? Geratu gurekin orduan eta disfrutatu saioaz. Nor zaitugu? Lur naiz. Lur, eta non bizi zara? Iruñan, Artazukoa naiz, baina Iruñan bizi naiz. Baina Artazukoa zara? Hori da. Eta zenbat biztanlekoa da zure herria? Artazuk ditu 110 biztanle, 120... Txiki-txikia. Bai, txikia. Eta euskaraz aritzeko herrian zer moduz? Badago aukera? Badago jendea badakiena, jendea ez ez, baina gehiendek ez dakite etxean bai euskaraz egiten dugul, eta segun eta, baina... Eta umeak euskaraz ikasteko nora joan behar dira? Galesera, bai, hor dago eskola publikoa, eta bai, de hecho, gehiena joaten dira de eredura. Bale. Eta zu euskaraz egiteko nora joaten zara normalean? Nora. Bai, edo gustora solasteko, edo... Toki askotan, nik uste dut dependitzen duela pixka bat hori, ze lagun, norekin, non ezagutu dituzun, toki askotan da, baina, Iruñan bai daudela aukera gehiago, segun. Eta nolako solas lagunak dituzu du gustoko? Divertigarriak edo sakonak, reflexiboak edo... Nik uste dut bizitzan behar dela denetatik pixka bat, bietatik. Orduan, segun momentuak nola rapatzen zaituen, askotan nahiago dut txorradez hitz egin eta beste batzutan sakonago jartzen naiz, baina... Bueno, ea zen nolako solas laguna tokatzen zaizun, ezagutu dezagun, llegatzen den bitartean, zaitez lasai. Ni Lur naiz, Lur Albizu Etxetxipia. Orain Iruñan bizi naiz, baina Artazukoa naiz. Ades ondoko herri txiki bat. 24 urte ditut. Zaharra, nire gurasoek euskara ikasi zuten, eta etxean beti euskara zen. Hau da, nahiko galdera zaila norekin hitz egiten duan euskaraz. Segun nun norekin eta ze espaziotan, askotan lagun artean, segunetan biren euskaraz, gaztelaniaz, batez ere lekuari lotuta. Unibertsitatekoekin euskaraz, euskaraz hitz egin nahi nuke, orain hitz egiten duana baina jende gehiagorekin, askotan ez dugulako hitz egiten euskaraz dakien jende guztiarekin, eta nahiko nuke Euskal Herria euskaldun batean bizi, betaz, euskaraz bizi guztiz. Zuka, ez dakit. Ez euskara batua da euskalkia. Ez da posible euskaraz bizitza. Kaixo, Joli, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi. Bai, kontatu aber, nor zara zu? Beno, ni Ales naiz, Iruñekoa naiz, Iruña jaio nintzen, baina momentu honetan Gasteizen bizi naiz. Bale, lanean zaudean? Bai, hor nago, bai. Eta non egiten duzu lan? Une honetan ikan nago, bai, euskara irakasten, guraso talde bati gainera. Eta zen nolako irakaslea zara? Ona edo zorrotzegi edo... Nik uste dut, nirekin parre asko egiten dute klasean. Beraz, nik uste dut alde horretatik ongi, ezta? Bai. Zorrotza naiz, noski, zuzentzeko orduan eta bar, baina ala ere nahiko esku zabala naiz eta haiek ere badakite, eta beraz alde horretatik. Eta gero eta ikasle gehiago ikusten dituzu euskara ikastera animatzen direnak edo? Bai, gainera, esan behar dut, gainera matrikulazio kanpaina oso joan dela aurten, eta gero ez dut talde gehiago ditugu, beraz, badiru ja krisi hau, pasa dugun 10 urteko krisi hau pasatzen ari dela, eta jendea animatzen ari da batez ere, eta esan behar dut ere bai, udalek ere jarri dituela dirua, diru laguntzak jarri dituztela, batez ere, hori albideratzeko ez da, eta horrela jende gehiago animatu da, eskura ikastera. Posten naiz. Eta beste gaia aldatu. Beste afiziorik balduzu?
Afizio pila bat, bai, baina honetan denboraz gehien eskatzen didana kantatzea da, ezta? Baina hiru abesbatzatzen, bai. Hiru? Batekin ez? Ez, horixe, bai, hiru korotan nago. Bai. Eta zeintzu dira, ber? Honetan, bai, Samaniego, Araba abesbatza eta Zast ahotsak. Bale, eta denbora baduzu guztietan aritzeko eta... Bai, zorionez, bai, ensaio bakarra dago astean, koro bakoitzarekin, beraz, horixe, astelehenetan batekin, hobe, asteartetan batekin, ostegunetan beste batekin, eta igande arratsaldetan beste batekin. Orduan, eguneko orduak beti izaten ditut nahiko okupatuak. Oso aste polita daukatzu. Bueno, hemen honetaz, kantuaz eta euskeraz aritzeko, solas lagun bat behar duzu, aurkeztuko dizut, zurea, Lur, Artazakoa, eta hemen duzu Alex, esar zaitezte, eta badakizu zuen erronka, zein den, zuen gauzetaz hitz egitea eta gustora egotea, noski, baina zuen herriko enbaxadoreak zarete, orduan, enbaxadore onak izan beharko zarete. Ea nola betetzen duzuen lan hori? Bai. Animo. Ongi beteko dugu. Bale, agur. Arte. Nire izena Alesku Belos Perez da. Herrian Iruñekoa naiz, baina txikitatik Arrosari bizi izan naiz. Momentu honetan 36 urte ditut. Euskara irakaslea. Nik esango nuke euskaldun berri zahar naizela. Normalean, hizkuntza erabiltzen dut lan egiteko noski, baina lagunekin ere bai. Azken batean etxean ez dugu euskararik egiten, nire familia kanpotarra delako norbait esatea, ez da euskara dugu. Batez ere, euskara erabiltzeko orduan, gustatuko litzaidake benetan, administrazioarekin egitea, ze batzutan zaila egiten da, bai, baina lortu behar dira mugak ere bai. Erregistro moduan ika edo zuka erabiltzean, nire lagunek ikaz aritzen dira, eta nirekin zuk erabiltzen dute. Beraz, nik normalean zuka erabiltzen dut, ez dudalako ez dakit guztut, alferragia naizelako ika erabiltzeko. Ez, nire irakasle batek esaten zuen moduan, nik erabiltzen dut Iruñeko euskara urbanoa, eta hortaz harro nago. Ai, Lur. Bai, ez da, nora dagoen unibertsoa, ez da. Bai, gaizki. Gaizki. Eta gure mikrounibertsoa ere... Hori ere nahiko gaizki, bai. Hortxe. Bai ez, hortaz, ez da, gure mikrounibertso honetan, batez ere eskoldunen mundu hau. Hor dagoela, ez dakigula zehazki nora, jo nik uste dut, oraindik ere galduta gaudela zentzu hortan. Nora joan? Bai, ez da. Azken batean, niri irudiko behintzat. Geroz eta batez ere nik lanen ikusten dudana. Jendeak, euskara tresna bezala erabiltzen duela, ez dela komunikazio tresna soila baizik eta nik behar dut perfila ateratzeko, ez da gizar eta lan egiteko eskatzen didate hau eta beste eta atera behar benukela ez da, euskara instituzioetatik eta nola bitere hori berreskuratu herrian entzat ez da. Ez ezaletela horrela ikusi merito bezala eta merito ez merito. Bai, hori. Nik uste toki batzuetan, eta beste batzuetan okerrago bizitzen dela hori, Nik uste dut, tresnaren izaera hori, nik hau behar dut lanerako edo eskatzen diatelako ez dakitze titulu, beste toki batzuetan bihurtzen da kontrakoa eta ez? Justo kontra egiteko edo, beste mundu bat ezagutzeko, Nafarroan toki askotan ezin delako, ez dizutelako inoiz eskatzen titulu bat euskararekin, beste ikuspegi batetik, baina, nik uste horeka ez dakit oso zail dago. Zaila da, azken batean ez da ikustea non dagoen horeka hori. Eta batez ere, luze jo dezake ez da, eta hasten magara filosofatzen, gainerat. Hondartza nahiago. Hori da oso galdera zaila ere bai. Denetarik ez dakit, asko gustatzen zait musika, baina ez naiz oso estilo zalea, denetarik eska. Akordioia jotzen duen. Bai, asko gustatzen zait irakurtzen.
Janis Joplin, Usue Alberdi. Ez naiz oso, ez dut asko maitek idela. Bai, ez dut asko egiten azken aldean, baina bai gustatzen zaigu. Duela hilabete batzuk Bartzelonara joan nintzen, eta ja horrela urruti dainoko gehiago pentsatu beharko nuke, baina urrunera horrela Mexiko. Bai, azken batean hizkuntza elkartzeko dela esperizteko. Agian falta zaigu hori ongi komunikatzea, ez dakit. Hor dagoela... Ni banez pixkate romantikoa gauza hauekin. Bai. Orduan gustatzen zait jendeak, badakizu sentitzen duan nik, orduan gustatzen zait jendeari ere ikustaraztea euskara zerbait gehiago dela. Dela mundua ulertzeko modu bat, edo beste bide asko. Bai, baina hori erakusten digute batez ere eranitzak direnak, ezta? Diren horiek, batez ere eranitzak diren horiek hori erakusten digute. Bai, hizkuntza batek ematen dizu mundua pentsatzeko eta pentsarazteko aukera hori, eta dirazteko eta baita dirazteko ere. Orduan hortan eman beharko genukela zera gehiago, ezta? Txapa gehiago nahi baduzu. Hola modu arruntean esan da, ezta? Horretan zaila dena da ezin dela esplikatu. Sentitu behar dela, ezta? Probatu ez duenak ez dakiz zer dena, orduan... Probatu horixe, probatu ez duenek ez dakiz zer dena, ezta? Horrela jatetzen zuen Jon Maiak. Jon Maia izan zen, ezta? Bai, Jon Maia izan zen. Bai. Jode, zernoko garaiak, hori esan zuen aneu gorriak, zuk ezen duen bizi, baina gurean, bai, gure ere noski ikastolan harrapatu gintuen, ez da negu gorriak eta talde horien zera hori, ez da, harrapalada hori edo, eta, joe, egia da nola aldatu du musika, begira, hortaz ari garela, Horin askotariko musika da, ja euskara, hortan ere irabazi dugu. Ja euskara ez da bakarrik erabiltzen aldarrikapena egiteko. Hortan ere irabazi dugu zerbait. Orduan, aurrerapen bat da. Azken batean fase hori nik uste dut atzean geratu dela, eta horien musika beste gauza asko adirazteko balio duela. Eta nik uste dut hori importante da gurean. Orduan sortzen ari garen mikrounibertso hortan, nolabait ere heltzen ari gara, edo bintzat hurbiltzen ari gara guk nahi genuen mundu ideal horretara, ez da, orduan, ea urteak joan ala, ditugun hori beste espazio horiek irabaztea eta irabaziko ditugula, guzti dut. Baina batez ere behar dugu jendearen borondatea, eta guk hori ongi azaldu hori. Borondateak sortu behar direla. Sortu behar dira eta sortzen dira, baina zaila da, Gero sortu behar duzu gero bat horrekin eta gero bat. Bai. Baina azken batean, ikusten badugu modu, begia, gaina telebista honek aukera ematen digu xaloa telebista, ez da, eta guk ere xaloak izan behar garela zentzu hortan jendereakiko, ez da. Eta euskara aldetik ere bai, begira, euskara xaloa behar dugula ere bai, ze ohitu egin gara, egia da, bat ez ere ikusten da euskaltegietan, halako euskara raro hori egitera, ez da, euskara batu, edo goi mailako edo euskara batu jasora, ez da, iritsi nahi dugula, baina azken batean hizkuntza zerbait izan behar du, xaloa behar du izan, ez da. Zematetan, hola, beha, menua jauzi zaigu, zematetan gertatu zaigu, ez da, joaten zarela ez dakit nora administraziora edo ikusten duzula iragarki bat, eta euskara aldrez batean jarria amaika mendiko perpauseekin eta euskaldunek ere ulertzen ez dutena. Orduan, nik uste dut hori Josera Garziak esaten zuela, ez da, euskara xaloa behar dugula. Eta gure aldetik ere batez ere irakasle garenok eta ez da, nik uste dut hori transmititu behar diogula ikasleei eta gizarteari ere bai, nik uste dut. Netzako hizkuntza izan behar da ukitzen den zerbait eta benetakoa dena, ez? Zen dut lagun batek esaten ziala, bai, hasi zen aekan euskaltegian, euskara ikasten, eta gaur ikasi ditugu sukaldeko tresnak eta ez dakitzer. Eta ikasi du nola esaten den espumadera euskeraz. Eta nik esaten den nola esango da espumadera euskeraz. Edo guk institutuan nola subjuntiboa eta leratu egitzen. Hori ginen beti subjuntiboa erabiltzen eta... Ez honekien bi esaldi batera euskaraz esaten. Ez dugu egia da, eta nik uste dut metodoan ez dugula bat ere asmatu, baina ez euskararekin, ez inglesarekin, ez beste hizkuntzekin. Eta nik uste dut horregatik ez garela hemen elanitzak, ez da.
bai dira munduan kasu asko, baina guzti dut hemen hortan kale egin dugula. Fikatu garela gehiago formetan. Eta ez, nolabait puntu la forma esaten dena gaztenez, ezta? Guk forman fikatu gara gehiago. Baina euskaldun asko sortu dira. Ez? Nahi baino gutxiago. Bai. Datuk irakusten dute azken batean, ezta? Euskal ereduak edo, bueno, ereduak ez duela guztiz euskaldun zen. Hor daude zifrak, hor daude emaitzak. Eta zenbat jende pasatu den ikastoratik, eta 2 urtez euskara egin gabe, eta batean euskara galdu egiten dutenak. Batez ere, guk ez dugulako benetan hurbildu euskara. Fikatu garelako gehiago formetan eta gramatiketan eta bestelako formetan ez dugu benetan euskara gizarteratu. Nik uste dut hori izan dela eskolen zera, akatsa, nahi zu ezan, ez da akatsa. Baina ere, nik uste dut ere metodoak ere aldatuko direla eta aldatzen ere direla. Eta hortan ere, begira, irabaziko dugula ere, eta auskaro zekartatuko den hemendik gutxira, edo gutxira, edo... Nik begira, jotekotan, oporretar jotekotan, edo egun pasa egitekotan, bai ondartza eta mendia. Nire musika gustuak askotarikoak dira, esango nuke nahiko eklektikoa naizela, musikaldetik. Gustatzen zait bai musika klasikoa, aro guztietako musika klasikoa, eta musika modernoa ere bai, baina musika modernoetan agian orain arrakasta izaten ari den heavy progresiboa. Ez dut instrumentak jotzen, baina bai kantatzen dudala. Eta aramatia nire, ibilbide nahiko xumea da noski, baina kantatzen dut 3 abesua ez. Irakurtzea maite dut, normalen. Alduan emintzat irakurtzen dut, alduan irakurtzen dut. Hain zuzen ere, Arantxa Urrieta Bizkaiaren bideen ikasia. Nigura, bidezen dazketa. Eta oraindik bukatu ez duen nigurua gainera. Kirolen aritu nintzen, baina badira urte batzuk kirola egiteari utzi niola. Bidazea bizik egite dut. Eta alduana eta diruak uzten nauena. Ez da bidatzen dut. Ez zuzen ere, nire azken bidai izan zen orain dela 2 urte, Praga eta Praga, esan nahi nuen, Munik eta Salzburgo, beraz mundu bavariarra bizik egiten. Lur, begira, uda honetan, batez zera guztuan. Egon nintzen kotxearekin orbueltak ematen Nafarroatik eta arratsaldean pasan nuen justu Garesetik hurbil dagoen herri batean, pasan nuen arratsalde hori eta Artazu. Bida? Artazu. Nire herria da Artazu. Zure herria da Artazu. Artazu nire herria da. Eta ze ikusi zen Artazun ba? Zer gutxi. Zer gutxi. Laukatu ze... Furgoneta bat ikusi nuen hori bai. Bai, egoten dira furgonetak, bai. Ez da, hor egoten dira furgonetak. Udan egoten da jende gehiago bizitzen, eh? Bai, normalean, bakizu. Neguan egun bat. Baina gero, udan igerilekoan egoten ginen, herri guztia. Claro, bai, begia da. Gainera, bai, horti pasatu nintzen eta niko, herri txiki-txikia hori bai, baina ardozalea. Ardozalea, bai. Maazti batzuk ditaude oraindik. Lehen gehiago zeuden, Eta urte batzutan egin genuen ardoaren egun, eta zaitzer. Baina, gero eta zailagoa da, eta mahatxak ez du dirurik ematen, eta, zaharrak hiltzen dira. Geroz eta gutxiago. Edan bai, baina diru eman. Gainera jartzen duten prezioan, hori karagarria da. Artazuko oso garestia da. Oso garestia da. Bai. Zekit zer duen, Baina hori salduko diotelako janki eta... Euskalon hori. Gero, Bainirun eta Zidaukin badaude kooperatibak eta hor bai. Iruñen ikusten dira. Merkeago ezagutzen. Bai, baina Iruñen edaten da. Artazukoa? Bai. Bai, tokiren batean ikusi izan dut. Ikusi izan dunik ere, bai. Hori, baina, gara, alako eskapadak egiteko, leku polita da. Oso polita da, hombre. Bai, era gomendagarria. Bai, zure burua zeakatu nahi baldin baduzu edo oso ongi dago. Gero udan bizitzeko egia da horrelako toki txikiek emate izutela gauza hona asko eta gauza txar batzuk ere, bai. Neguan da zailagoa
ez bai, jendeak kalean egotea edo ez. Hori da, bizitasun gutxi. Bai, baina, bueno, gero udan eskertzen da, da beste gauza bat, jende gehiago. Eta gero herriko festak hori dituzuela, hor dago. Bai, abuztuan, bai. Abuztuan dira, bueno, uztailean dira Garesko jaiak, eta gero, zure herri ondoko... Bueno, hor baduzu, uda osoa. Uda osoa, pasatzeko. Baina Gariosen beti egoten dira, feriak, gazte festak, bestea. Hori nire auzoan ez bezala. Ze Arrosadian, geroz eta jende gutxiago, geroz eta jende zaharrago. Bai? Bai, Arrosadian bai. Pentsa, orain Arrosadiak izango ditu 15.000 bat biztanle gutxi gora bera, ezta? Horietarik gazte gehienak ospa egin dute, ospa ez, baina, bizitza beste... Bai, mugitu egin dira, ezta? Azken batean sortu ziren Sarriguren, Ezkairu, Mutiloa, Bustintxuri, bai. Eta gero, eta jende gutxiago, baina hala ere, eskertu behar da, ze geratu direnak behintzat, saiatzen ari direla suspertzen pixka bat auzoa, eta hori ona da. Eta gero, unibertsitateak ez duela egiten hor, gazte gehiago bizitzen? Bai, arrazoi duzu, bai, ze hori, utxik geratu diren pisuak ikaslegi alokatu dizkiete, orduan behintzat, badokate hor tartea. Begia da, ez dela, adibidez, nik uste dut Donibane auzoan hor egiten direla ostegunetan ateratzen dira ez da ikasleak festa egitera, edo Alezarrean, baina Arrosadian ez. Arrosadiatik igoko da inunea. Bai, eta ez ere, Arrosadian izan dugu arazoa, bakitzun, orain dela urte batzuk nola ditzen zioten gure auzo, gure auzoari ez bakarrik, Kito ditzen zioten. Kito. Bai, ze, bakizu immigrazio asko azizela, Arrosadian, orain badira etorkin asko, baitu gore etorkin asko. Baina ez du esan nahi, regatik auzoa gutxietxi behar denik, edo azken batean, diferentea da. Bintzat, orain gehiago ateratzen gara bistegietan, eta egunkarietan, hori esker. Bai, batez ere, intoxikazioak eta izan direlako, alako gauzak, gauza txikiak. Baina ere, uste dut, eipatu dugula, ez da hor jaiek ere badutela zer esana. Ja, uste dut enezela inoiz egon Arrosadiako egun jaietan. Bai, gomendagarria da. Ze, nahi duzu nik esan guke niko intimoa dela, ez da hor ikartzen gara aspaldiko lagunak eta ezagunak. Eta non egiten dira hor? Orain, festak egiten dira, badago plaza txiki bat, eta hor egiten dira kontzertuak, eta jartzen dira txosnak, eta alakoak, eta horretarako badaude nola ere jaurderak egiten dituzten peinak eta elkarteak, eta orduan horiek ere haien lan eskatu behar da, ezta? Eta nola ere hori egiten dira, Ozoren eguna, Euskararen eguna, ez dakizaren eguna, beti dago aitzakiaren bat festa egiteko. Ez toki guztietan. Toki guztietan bezala, ez da? Eta hartasun ere egingo dira lako egunak. Bai, aldugunean. Alduzunean, ez da? Betez ere betikoa, ez da? Hori mugitzeko lauzpa bost pertsona izaten dira, betiko pertsona horiek izaten dira lan egiten dutena. Baina, eso. Toki oso txikietan dago, igual desberdintzen da pixka bat hori. Guk adibidez, festa eta, beti egoten da edat mugitzen dena, baina uste dela jende gehiago, inkluso. Toki handietan da zailagoa, jende berriagoa edo, erakartzea eta... Toki txikietan esan dut lana egiten du proportzioan jende gehiagok, eta batzuetan aldatzen da, edo auzolanak edo... Bai, alako gauzak ez da. Eta ez herri txikietan, azken batean, ez batute herritarrek zaintzen, bai, ez dago beste balbiderik. Eta zer, nik uste dut beri, zuk aipatu zuen erromantizismo hori, herri txiki daukatela puntu hori, ez da, neko jai, hor bai direla intimoak, ez da, eta hor, lako jaialdiak eta dantzaldiak, eta Bai, eta matizkiz aukera gehiago nahi duzunean egiteko, gauza bat eta bestea. Bai. Bai, ez dago espektatiba handirik, baina beti ateratzen da ongi, orduan... Gainera hori, beti ateratzen dela ongi. Bai, beti ateratzen da ongi, bai. Azken batean, horren gutxi dago egiteko. Bai, egia da, beti aterako direla gauzak ongi eta berrezala. Baina kuriosoa da,
oso kuriosoa da. Baina ere, ohiturak nola aldatu diren ohiturak. Festa egiteko ohiturak, Bueno, hori eragin dien ikustu du gehiago, gurean eragin du ere bai, baina adibidez lehen zenbait jende mugitzen zen eta ez garesen, horren asko aldatu da, herrietatik jende ez da jeisten, batez ere alkoholari lotutako kontrolei eta horrelako zarkasi zirenean, jende pila batek utzi zion handietara joateari eta igual gehiago egiten ziren herri txikietan. Begira, hori onurak ekarri digute. Azken batean, istripu gutxiago, kontzientzia gehiago, hori behar dugu, ze tamalez esan dira ez beharrak, eta hortan bai egon gaitezkela orduak eta orduak hortaz izketan ez da. Baina bai, orain herri txikiek ere berreskuratu duten aspaldi gadu zuten protagonismo hori. Toki batzuetan ikustu dut baiet, pentsatu nahi dut. Bai, nire horrela ikustu dut bintzat, Eta batez ere, gero, horrak planifikazioko ere songi dagoela. Ezen zara, eta begira, joeten gara, ez dakit nora, hartazura. Eta justu asteburu horretan begira, jaiak eta esan ditugu, orduan fijo gazela, orduan, bai, zer gehiago nahi duzu, orduan, horrek ere laguntzen du. Eta garesera joten zara, ez duzu garesa bantzen, apenas, edo... Orain gutxiago, baina lehen, bai. Beti, kontuan izan, hartazun oso jende gutxi bizi gara, orduan gazteak ere ez, orduan garesen askotan. Txikitan eskolara, gero joaten ginen institutora zizurrera guztiok. Claro, egia. Bai, ez dago institutori garesen, orduan joaten gara zizurrera. Jode, egunero. Baina garesen bai, asko, ordu asko. Txiste desaldiriko onena. Honetan behar dut pentsatu pixka bat gehiago, esaldiriko onena. Mireste ditut nahiko pertsona, baina igual idazleren bat edo ez dakit, igual oso tipikoa da, baina sarren handia edo... Bizio handia, eta guztaren zutasko, erretzen dut pila bat, alkohola ere guztaren zait. Eta gero, eguneroko kapritxoak horrela noiz behinka jateko zerbait horrela, bai, izaten ditut. Nire herria gainerakoek ez dutena. Niretzako nire herria da oasi txiki bat. Lasai egoteko toki bat, beste, lasaitasun bat ematen dian toki. Dendak, taberna bat beti irekita, denetarik pixka bat, baina, hori ez egoteak ere badu ematen dio beste zerbait. Diarrea ikusten da oso azkar. Minutu gutxitan ikusi daiteke. Baina igual udazkeneko egunen bat, horrela pixka bat ikusteko paisaiak eta tokia ingurua. Eta nola dagoen mundua, ze gaizki dugun. Zure, nozu ditzalanean orain edo? Ni orain nabil alde batetik bestera esango dugu, kilometro asko egiten beste gauza batzuetan, baina nik ikasi nuen euskal filologia. Baita ni ere? Bitu, Gasteizen, bai, duela, pare bat urte arte edo, bai. Eta gero bukatu nuenean hasi nintzen irakaskuntza masterrean, eta haikan egon nintzen baina oso gutxi. 3 hilabete edo, garesen, gero komplikatu zitzaidan ordutegien asuntoa, eta utzi nuen. Eta gero hilaz egon nintzen Euskara Teknikari, garesen. Begira udalean. Loteria txiki bat, mankomunitatean, sortu zuten lanpostu berri bat. Hor, Izarroi Barko mankomunitatean eta hori, eta egon nintzen hor, berez, bai badokat irakaskuntza ere buruan, baina, bai gustatzen dela euskararen munduarekin zer ikusia daukaten gauzak. Egia esan Euskara Teknikaria dena uste dut dela gehien gustatzen zaidana, Teknikaria? Bai. Ez dakit, uste dut irakaskuntza dela, igual beti izango dudan zerbait, orduan gustatuko litzateke beste gauza batzuk probatzea lehenago. Bestela irakaskuntzak bai harrapatzen zaituela nire ustez, Erabat. Horregatik. Bai, eta gustatuko litzateke, Praktikak egin dituenan ere, ongi. Baina hori, horrek. Iruditzen zait izanen duela denbora asko, irakasle izateko. Berezi teknikari. Batez ero ematen dizu jende askorekin harremanetan jartzeko eta... Eta salseatzeko, eta alde batetik bestera, ez dakit. Emate ditu aukerak hor pixka bat herrietan eta giltzeko, ongi dago. Eta zein da teknikari baten lana zehazki? Oso galdera hona. Nik uste dependitzen duela asko ze ere mutan lan egiten duzuen eta zeinetan. Ni bilin nintzenan adibidez,
genituen 10 udal, eta guztiak eremu ez euskaldunekoak, bai. Orduan da oso diferentea, segun eta udalak zer nahi duen, euskaraz produzitzen duzun edo itzulpenak egiten pasatzen duzun eguna, hori berez ez da teknikari baten lana, baina toki askotan tokatzen zaizula. Batez ere, plan gintzatzea, aurrekontu bat egitea, jarduerak egitea, helburu batzuekin, pixka bat horrela. Ni bat ere zaila ikusten dut aurrekontuaren asunto hori. Bai, hori oso zaila da. Ez batez ere, zuk behituzu, baina lehenbizi zer da, dirua ematen dizutele edo zuk kalkulatu behar duzu zenbaten eta gero udalak hori onartu behar du, onetxi behar du? Nik udala dena bera izanen da, baina normalean partida bat dago eta horrekin... Ez dakit, Diferentea dela udaletik udalera. Bai, horregatik. Eta makuminetatik makuminetara, bai, ezberdina dela. Bai, eskolatzen da, sekunduka. Bai. Nork esaten duzun baiet, zer... Jo, nik ezagutu dituen teknikariak, lan hondik behar dute, eta batzutan ez da lan erresa. Ez da lan erresa. Baina, polita da. Agian irakasuntzen oso automatikoagoa da, zaila dere bai, baina batez ere irakaskuntza seguretan zauden ere bai, Bai. Bai, hortan diferentea da. Noski ez dago, zabera egotea lanbide heziketan edo bigarren hezkuntzan edo euskaltegi batean irakasten, ez du bere mundua, eta gero... Eta nun, eta herria, eta ikasleak nolakoak diren, eta mundu gara. Bai, dela loteria bat, bai. Bai. Hombre, helduekin da seguruagoa, ez, nik uste. Baina helduek motxila handia daukate atzean. Bai, baina, ez dakite lan aldetik. Bai, eta adibidez, nerabek oraindik ez dute, maltzurtasun puntu hori ez dute. Nik esango nuke, aspaldian telebistan entzun nuen esaldia, ez da, zu non gazara, ni euskalduna naiz. Ez batean, euskalo ez da, ze bai, Iruñan jaioa bai, baina gero familiaren sendiaren jatorria ezberdina da, Amona Alakantekoa, gero Aiton Amonak Argoiko bi herritakoak, euskalduna naiz. Nik uste dut, pekatu txikienak ez direla kontatu behar. Agian handienak bai, hori direnako interesgarrienak, ez da. Eta pekatu, nik uste dut, dagoetan pekaturik handiena dela, gintonika gustatzen zizkidala, bai, gintonika bizik emaite dut. Noski neurrian beti ere, baina, nik uste dut, lagunek ikan egotea eta txutxumutxuka aritzea hori dira nire pekaturik handiena. Badira bai, badago jendea miresten dudana. Baina esango nuke, oraindik ere ez direla publizitaterik egin. Hobe esan da zer duen nire auzoak, ez da, agian besteek ez dutena, eta da nola baiteko hurbiltasun hori, ez da, batez ere egunero joatea abelizta barrenera eta hartzea frito bat, edo pintxo goxo bat eta kafe hon bat, eta batez ere auzokoekin egotea nik uste hori dela daukadan altxorrik handienetariko bat. Bizitasun gehiago, esan nuke. Badu, baina nire auzoari nik uste dut falta zaiola, zuzen ere, bizitasun puntu hori. Auzoko festak, egia da, ekainan egiten direla auzoko festak, eta aspaldidanik naizela joaten, baina hori bai dela... Ze azken batean, auzoki asko bertatik joan ziren, eta festak baliatzen ditugu batez ere Baliondoko horiek berriz ere ekartzeko. Ongi pasatu guarratxaldea, ez? Bai, ez da. Bai, gustu da. Kaixo, bikote. Kaixo. Oso ongi, moldatzen zaretela ikusten dut, ez? Eta, zuek gauza interesgarriak eta oso sakonak eta filosofikoak kontatu dituzue, oso gustora egon gara zuek entzuten. Eta zuek ere, gustora egon zarete? Bai. Esperientzia polita izan da, saio aurretik ezagutzen ez zenuten pertsona batekin solasean aritzea? Bai, ezberdina ez? Bai, eta elkar ezagutu dugu, eta... Hori da, esperientzia polita, errepikatuko zenukete orduan. Bai, ez da. Gonbidatuta zaudete, beste batera etortzeko. Eta, zuek agurtu baino lehen, zuentzat badugu oparitxo bat.
Ara. Ikusi nahi duzue, zuen oparia, etor zaitezte. Zenba? Bueno, aurkezten dizuet Pello, Pello. gure artista, Euskal City den artista, eta, bueno, hemen badituzue berak prestatu dituen opariak, zuentzat. Ongi zuet. Etxerako? Eta, bai, noski, etxerako, eta hemen da zurean, Ongi. Ostras, honi marko jartzeko, begira. Eta oso denbora... Arrosa diazteiz. Arroso diazteiz. Oso denbora gutxitan, Bai. Zuek gainera. aritu zarete bitartean, bera egonda lanean, abiten, zer dutzen zaizue, asmatu du, ez da? Asmatu du ez da, ze kaparra nahi zen. Eskerrik asko Pello, zure lanagatik, oso polita eta Bai, oso ezta. divertigarria, beti bezala. Eta zuei ere, eskerrik asko etortzeagatik, eta gurekin esker. zuen denbora konpartitzeagatik. Plazer bat izan da. Pues bera. Eta horrengo arte, Vale? Venga, Arte. aio. Aio. Gaur beste solasaldi polit batetaz disfrutatu dugu, ezta? Badakizue, Artazu bisitatu eta Rosadiako festetara joan zaitezte. Zuek euskarazaleok eta Nafarroako herriak, mendiak, txokoak gustoko dituzuenok, zita bat baduzuen irekin. Datorren astean hemen, Euskal Cityn, Xaloa telebistan. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.